gu normaltasun berri honetan ginen, egon gara hilabete guzti hauetan adibidez, kaletara sartzeko kontrol horiek gure normaltasuna dira, maskara erabiltzea ere. Baina justu orain dela bi aste, deseskaladan beste pauso bat eman genuen eta kendu egin zituzten adibidez kaletako kontrol hauek. Eta ni oso ondo goratzen naiz, nire kalean kontrol hori ez egoela ikusi nuen momentuaz, ze, wow, dakit, bost hilabete pasa ditugu, kalera sartzeko horrelako txarteltxo bat erakutsi behar izaten, ja txartela nire arroparen zatia bihurtu, oza, beti noa txartel honekin horrela gainean, ze, erakutsi beharra kalera sartzeko hau, eta honen bidez ikuste dute kale horretan bizi garela. Interesgarria izan zen oso adibidez Wuhanen egotea, eta gauza interesgarri asko ekarri ditu pandemia honek bai, adibidez, azalera atera da pixkat arrazismo hori, sinofobia hori, eta interesantea da hori. Jendea igual pixka gehiago hartu da, ez? Hor barneratuta dauka, mendebaldean daukagun arrazismo horretaz. Eta gero aparte, ja beste maila batean, ba, mendebaldeko herrialdeak, ba, txinara begiratzea eta galdetzea, ba, nola ari diren kudeatzen eta pixka bat, ba, hasi dela jendea eta herrialde batzuk hasi dela zaten txinaren eredua jarraitzea ideia ona dela. Orduan alde horretatik interesgarria izan da, bai, ikustea, ba, adibidez, beti mendebaldean beti dakagu ideia hori, ez, ba, gure osasun sistema perfektua direla eta Txina, ba, atzeratu da dagoela eta bar, eta gero adibidez Wuhanen guk ikusi genuen argi eta garbi ospitaleetan hartu zituzten neurriak, erizain eta medikuak ez kutsatzeko mendebaldean hartu dituztena baino asko zobeak izan direla. Txinan ikasi duten zerbait presiorik ez sentitzea da. Benetan, ze, egia da, horren galdetu da zola, pentsatzen, duela la urte egora honetan egonda, agian sentituko nuke presioa, baina nik orain ja ez ia inoiz presiorik sentitzen.